Herritarrok preso eta ieslarien auzia behin betikoz konpontzeko nahia dugu. Hasteko, bidegabea delako egun oraindik indarrean den ezohiko espetxe politika hau. Euskal presoei legedia arrunta ezarriz gero, larriki gaixo diren presoek eta zigorraren 3 laurdenak beteta dutenek jada etxean behar lukete. Eta graduen progresio naturala dela medio, presoen gehiengoa 3. graduan litzateke. Baimenekin dagokien gizarteratze prozesua osatuz. Bidegabekeria honekin amaitzeko ari gara maldan gora eta bera bidea eginez. Eta bide horretan, lehen urratsak ematen hasiak dira. Urruntze politikarekin amaitzeko oraindik ere mugimendu sendorik egin ez arren, tantaka distantzia laburtzen hasiak gara. Baita, graduen progresioari dagokionean ere. Oso gutxinaka bada ere, ate berriak zabaltzen hasi dira. Argi dugu, aldaketa hauek ez direla nahikoa, baina bide berriak zabaltzeko baliatu behar ditugu. Inoiz baino garrantzitsuagoa da, presoen etxeratze prozesua garatzeko nahia azaleratzea, gehiengoaren nahia. Bultzada hori gabe, ezin baita sekula etxerako bidea burutu. Horretan jarraitu behar dugu beraz, senide eta lagunen sufrimendu hori eragotzi baitezakegu. Legea errespetatze hutsarekin gainera. Gaur, hemen batu garenok elkarbizitzara eta bakera eramango gaituen bidearen parte izan nahi dugu. Ezkiotik izazpira, izan bide deialdira, bidean luza ditugu hankak, maldaren neurrira. Begiratu urrutira, ta gozatu ikusmira, gure lorpenen testigu zintzo, gailurrak baitira. Begiratu urrutira, ta gozatu ikusmira, gure lorpenen testigu zintzo, gailurrak baitira.